Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean sindikatuaren atala izanen dugu eta bertan Nafarroako Ene sindikatuko lehendakaria den Patxiku Irisarrerekin egonen gara, berak kontatuko digu nola martxoaren 30ean ostegunarekin azpi sektore desberdinetan hauteskundeak diren, berak azalduko digu hauteskunde hauen nondik norakoak eta ondotik Ronkari jatorri izendapenean zerrendagai aurkezten den Lorenzo Sarratearekin egonen gara eta berak ere kontatuko digu nola bizi izan duen orain arteko urteak eta pixka bat ere ze asmo dituzten Ene sindikatutik Ronkari jatorri izendapenean eta azkenik saioari amaiera emateko Baztango Ehiza eta Arrantza egoitzara joanen gara eta bertan Oier Jantzi ehizazainak alde batetik balorazio bat egingo digu nola aurten izokina arrantzatzea debekatu duten, ze ikuspegi duten beraiek, eta bestetik ere balorazio orokor bat nola joan den ehiza denboraldia. Sindikatuaren atalean gaude eta gurekin Patxiku Irisarri dugu, Nafarroako Ene sindikatuko lehendakaria. Eta Patxiku zuentzat eta nekazarientzat martxoa beste hilabeteak bezala garrantzitsua, are garrantzitsuago martxoaren 30ean hauteskundeak direlakoz, pixka bat azpi sektore desberdinetan hauteskundeak esan bezala eta ez dakit Enetikan, zuek ordezkaritza ere baduzue hor hauteskunde horietan, eta pixo bat gogoratuko du, martxoaren 30ean ostegunarekin zeren hauteskundeak egiten dira. Bai, hori da. Hor zuk esan bezala, hainbat sektoretako hauteskundeak izanen dira, denak egun berdinean izanen dira, eta denak toki berdinetan emango dute bozka. Aipatuko ditut, zein diren, gu, Ene sindikatua bezala, aurkeztu gara 4 sektoretan, eta beste bietan ez gara aurkeztu. Ez gara aurkeztu adibidez Pikillo de Lodosan jatorri izendapen horretan, eta alkatxofatu dela hortan ere ez. Baina beste lautan ere badire hauteskundeak, eta horietan bai aurkeztu dugu hautagaitza. Lehena, Nafarroko Aretxea, Ternera de Navarra, hor hautagaitza aurkeztu dugu, eta hor Fermin Irigarai da buru, aski ezaguna sindikatuan, lehen ere hor lehendakaritzan eta idazkaritzan egondotakoa. Gero, Erronkari jatorri izendapeneko hauteskundeak ere badira, hor azkeneko 4 urtetan Lorenzo Sarratea egondu da lehendakari bezala, eta orainera hauteskundeak izanen dira, kasu honetan, hor ez da bozketarik izanen, zeren UAGN, beste sindikatua, horretan ez da aurkeztu, eta orduan hor zuzenki, berriz ere Lorenzo Sarratea hor egonen da lehendakari bezala, Ene sindikatua ordezkatzen, eta han dauden nekazari guztiak ere ordezkatzen. Hirugarrena da Cordero de Navarra, eta horre guk gure hautagaitza aurkeztu dugu. Eta laugarrena falta dut, eta da Zepaenekoa, da ekologikoen sektorekoa. Hor Alberto Benito dugu hautagai lehendabiziko hautagaia. Hor bera sartagudakoa da, eta fruta arbolak ditu ekologikoan. Orduan, egun garrantzitsua, batez ere hor pixkat neurtzen ditugulakoz gure indarrak, bi sindikatuen artean, eta hemendik dei egiten dugu,
bozkatzera joateko, noski. Bai, jendeak esanen du ez, zenbateko garrantzia du azkenean ateratzea hautagai bat adibidez zuen kasuan sindikatuarena edo ez, zer erabakiak hartzen dira azkenean, ze ordezkaritza izaten da? Bueno, hor ikusten dire batez ere lan egiteko manerak, ez? Gero seguruenik honen zarete Lorentzorekin eta erronkariko jatorri izendapen horretan azkeneko 15 urtetan sekulako borroka izan da arrazan inguruan, ez? Bertako arrazan defentsan eta hori sindikatuak egin du, besteak ez zuen egiten, ez? Gainera ireki nahi zuen, bertze arrazatara, ez? Eta hor da egiteko manerak, ez? Gero, Ternera Navarran ere, da marka bat nahiko ongi funtzionatzen duna Nafarroan. Aldiz, Nafarroko Bildotsa marka, Cordero Navarra marka, ez dabil sobera indartsu, izan ere badira Nafarroan 280.000 ardi, eta bakarrikan 25.000 bildotxe edo saltzen dire marka horren pean, ez? Orduan hor badugu bai zer egin eta non jokatu, ez? Eta gero laugarrena, ZPAEN sektore ekologikoan hor azkeneko 8 urtetan ere lehendakaritza izan dugu, gure aspirazioa da berriz ere hor errepikatzea, eta hor ere estilo nabarmen bat ere jartzen da mahai gainean, ez? Hor azkeneko urtetan hainbat toki eta hainbat jende antolatu izan da ZPAENetik egin den lanagatik, eta hortxe daude geltoki proiektu bat, hortxe dago ekoalde proiektu bat, hortxe dago hazialdeko proiektua, hor nolabait bertan eta sektorean dauden nekazariak nolabait estrukturatu egin dira eta horrek balio izan du gero alde batetik beraien ekoizpenak eta hobekio saltzeko eta zuzenago saltzeko eta bertzetik elkartze horrek ekartzen du hainbat tokietan sartzeko ahalmena, ez? Eta adibidez Iruñeko aurreskoletan hor jarri zuten martxan hemengoak izeneko programa eta hor adibidez ekoalde hor zelakoz eta bazelako zar egitura bat hor jendea sartu egin zen, ez? Orduan estiloak dire eta enek badauka berea eta da bertakoa alba da dena bertan konsumitzea eta horretan ari gara lania. Bai, zenbatxo hautagai aurkezten dire sindikatu bakoitzetik? Bai, zentso guztiak diferenteak dira. Orduan, erronkariko jatorri izendapenetik hasita, hor badaude 3 zentsu, 15.000 litro azpitik ekoizten dutenak hor badago persona bat eta suplente bat, 15.000 beste aurkezten den bat eta suplentea eta 35.000tik goiti. Pero aparte badaude enpresak eta beste motatako zentsuak, baina gu horrez gara, sindikatu bezala horrez gara aurkezten. Hori erronkarikoan, Nafarroko aretxean hor 5 hautagai dira, bakoitza bere suplentearekin. Nafarroko Bildotsan badaude 2 zentsu, bat Errasa Navarrakin eta bestia Latxakin. Errasa Navarran badire 4 suplente eta Latxan zentsuan badire 1 eta 1. Latxa zentsuan gainera bakarrik aurkeztu da, orduan hori ja automatikoki aterako zen, eta gero azkenik ZPAENekoan, ekologiko sektorean, badaude 2 zentso nun gu aurkezten garen. Bat, ekoizlean badaude 3, eta gero 3 suplente, eta gero elaboratzaileak. Eta hor badaude 2 eta bertze 2 suplente. Erran behar da, gehienetan, baitugula hemen zonaldeko
jendeak eta bueno, azkenean hortxe dago gure hautagaitza eta bueno, 30ean bozkatzera eta noski ene bozkatzera. Hori da, azkenean, bueno, egia da ez, bozka batek badula bere balioa ez, azkenean zuek sindikatu bezala baduzue ikuspegi bat ez, Euskal Herrian nekazari eta abeltzaintza nola ustiatu behar den, nola nahi duzuen lan egitea, zetorkizuna nahi duzuen izan, eta horrelako hauteskunde txikietan ez, lortzen da azkenean herri bat egitea bezala ez. Bai, hala da, importantea da tokitan egotea, gero, bueno, aipatu behar dut, azkenean sindikatua, ni sindikatuaren izenean hitz egiten dut, baina sindikatuan atzean ekoizleak daude, pertsonak daude, eta jende hori da aurkezten dena toki horietan, eta bueno, hemendikan eskertzea ez, ze azkenean jende hori, nekazari horiek, beraien baserritik atera imar dute eta toki horietara jo mar dute, nola baiteko, guri interesatzen zaizkigun politikak martxan jartzeko eta bide hori egiteko, ezta? Bai, ez da egite bozketa ordutegia, bozketa lekuak. Bozketa lekuak oraindik ez dakizkigu, baino bai eguna eta gero normalian beste hauteskundetan bezala izaten dira, bai. Bai, ongi Patxiku, bueno, zorteriko berena zoi ere, hauteskunde horietan, eta bueno, jarraituko dugu Lorenzo Sarratearekin solasean, zuk esan bezala bera Erronkari jatorri izendapeneko ordezkaria izanen da ez, sindikatutik, eta nola doan dana, eskerrik asko. Zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Basan bezala, hementxe gaude, Lorenzo Sarratearekin. Bueno, Lorenzo, Patxiku esan du bezala ez, Erronkari jatorri izendapenean ere hauteskundeak heldu dira, martxoaren 30ean, eta enetikan zuzeitugu ez, buru pixko bat, hautagai, eta, bueno, ez dakit nola bizitzen duzun hauteskunde hauek, edo dauneko esperientzeko koskorra baduzu ez, gai honetan. Bai, bueno, esperientzia uste badugule ez, baitu urte batzuk hor bueltaka, eta, bueno, egia esan, idean ben usteko jende berria sartzeko, baina, bueno, ez da errexak gaur egunean baserretik ateatzea jendea, eta, bueno, ikusten zen utxune bat hor, eta, bueno, aurkeztu naiz berriz ere. Bai, 4 urte ondu ziren bokal bezala ez, ordezkari bezala enetikan, beste 4 urte ondu zara lehendakari lanetan ere, buru belarri, eta orain, beste urte sail bat okatuko da ez. Bai, usteko kumplitiko tutela, beste 4 urte. Hori da, azkenean zuk esan duzu ez, baserritik ateratzea, zure kasuan, hemen bizitzera ora bidean ez, Baztanen, eta Erronkarian dago ez. Eta, bueno, ez da aixa ez, baserritik ateratzea, baina gauza dateri, eta beste bat noraino gaineaz ez, orduan denbora asko behar da dedikatzen du ez. Bai, azkenean denbora da, eta gostatzen zaiko, gero etxeko lanak ere segitu behar dute. Baina, bueno, da erramienta funtzionetako garrantzitsua eta bueno, guk egin beharko dugu. Bertze inorek ez duinen gure alde eta, bueno, behar dugu, norbaite behar dugu. Bai, enetikan ordezkari izatea Erronkari jatorri izendapenean, zuk badakizu hor barnean ze egosten den, ze erabakiak hartzen diren eta badu garrantzia, ez gero bozketakan egiteko orduan da, esperientzia baduzu, ikusi duzu garrantzitsua dela, ez? Bai, uste dut, zautzia barnetik gauzek, ekitzen du begiek ezagunez gauzetan eta pixet historia jakitea eta jendean nondi jokatzen den eta nondi nahi duen jokatu aintzinerat ere garrantzitsua da eta ni eneko filosofiakin nago eta nik defenditzen dut guk defenditzen dugune eta lagunak ere baditu eta apoiatzen datatenak eta horrekin da. Bai, Erronkari jatorri izendapena, Erronkari baiaran dago, baina, badakigu ez, hemengo hartzai askok, hemengo ardi esne asko, erabiltzen dela baita ere, Erronkariko industrian, gasna egiteko, ez? Orduan, alde batetik urruti, beste batetik bertan, beste batetik Nafarroan, Euskal Herrian, ez, badu garrantzia Baztanentzat ere eta zuentzat, ez? Ba, dudik gabe, Erronkalen inbiar da gasna, han dago industria.
porque pliegoak ala jartzen du Bai. han egin behar dutela, baina han ez dago, momentu honetan ez dago esneik. Momentu honetan, eta jabaitu urte hau han ez dagoela esneik. Orduen denboretan erabaki zen Nafarro osoko esnia izango zela, eta bueno, historikoki hemen gure aldetik eraman da arat esnea gasna egiteko. Bai, horre izan duzenez, bolada batean edo beti ere mamu hori hor jarraitzen du, ez? Kanpoko arrazak, ez? Erronkarin hor sartu nahi dutela, zuek borrokatzen duzue, bueno, erronkari Nafarroan dela eta Euskal Herriko arrazak behar dula, ez? Indarra izan eta bakarra izan, ez? Hoi dudik gabe, gu defenditzen dugu bertako arraza, baina bertako arraza defenditzea erran nahi du ere bai, ekoizteko sistema bat defenditzen dugu, ez? Kanpoko arrazak sartu nahi zuztela, azkenean argi zen nahi zuten, ez? Granja handi betzu, berdintzen non egotea granja horiek, eta hemengo hartzaintza, hemengo baserritarra, nola baitere desagertzeko bidean jarri, ez? Eta gainera beste gauz bete ere bai, guk hartzai bazala badugu indar bat hoien nola baitere nahi zuten pixa bat kendu, ez? Gure indarroi ere kenazi pixet. Bai. Eta bueno, ez zuen hartzaien eta lehen sektoreko nekazari eta beltzaien bozkekin lortzen duzu, ez? Indar bat izatean, erronkari jatorri izandapenean, eta ahots bat eta bozka balio dula, ez? Hango momentuan erabakitzen dilikan gauzak, bozkatzen dilikan, gehiengoa izateak badu garrantzia. Bai. Hentxe bertan izan dugu bilera bat, eta bueno, azkenean suertea dugu, lana hortarako egin dugu, ez? Badugu maioria hartzen den bazala, eta desizioak hartu behar diela, badugu azken hitza gu dugu, eta uste dut hartzai bazala oso garrantzitsua dela. Bai, zuek esaten aldugu, hartzaiak zaretenak ardi esnearen prezioaz bizi zaretela, ez? Eta badakigu prezioa, ez? Prezioa borrokatu behar da ere, badakigu lehen gaiak noraino igo diren, eta zuen produktu esnea behar du prezio duin bat. Ez egit borrokari nola duien? Borroka latza da, ez? Azkenean kontratokin funtzionatzen dugu urtez urte, eta izan ginen borroka goratu zen esnea, urte normal batean gorakada ederra da, ez? Baina ikusi ze kostuak eta ze urtea badaien, eskas iruditzen zaiku. Industria aldetik, ekerte dute nahiko goratzen dutela, ekire distribuzioak ere estutzen dela, eta hor dago pixket arazoa, ez? Azkenean badago lege bat, lehideak kadena alimentaria olokesea, eta azpitik goitia hasi biharrian legea egiten, hasten dire gainetik behiti, eta ikusten da gu gaudela hor tartean, eta pixket gehiena galtzen duena. Bai, Patxiku lehen aipatu duguna, ez? Martxoaren 30-an hauteskundetan, erronkari jatorre izendapenean ez dago beste hautagaitzarik, ez? Ene sindikatua aurkezten da bakarrik, baina zuentzat garrantzitsua da jendea joatea, bozkatzea eta botoak izatea, ez? Azkenean babesa hori ematea, ez? Dudik gabe. Jendea behar du ahertu, hemen ni defenditzen ronkal, baina bai defenditzen du nire ondokoa ekologikoa nahi direnak, aratxekin nahi direnak, bildotxekin nahi direnak, eta denei animetu, ez? Animetu bozka egitera. Azkenean gure etorkizune ez dakiz soluzionatzen ahalko dugu, baina saiatu bere soluzionatzen bai. Bai. Ongi Lorenzo, zure ere eskertu, ez? Azkenean duzun implikazioaren gatik, baserritik atatzea tokatzen zaizu maiz, eta azkenean sartzen zaren gauzatan implikatzen zara, eta eskerrekoak, ez? Bai sindikatukoak eta azkenean nekazari eta beltzain guztiak. Zortorik hoberena ere berriz ere beste ondorengo urteetan, eta izango dugu elkarren berri, eskerrik asko. Nahi nuke, baserritik gostatzen dela atratzea eta kostu baduela, baina ateatzea baserritik ere gauz ederra da eta ikesten dira uniz gauz, eta uste dut komenigarri dela ere pixket ateatzea. Hori da, lekuko aurrutzi duzu beste baterako, jendea joan da pixka mentalizatzen, eta gauza guztiak badituzte alde oso onak ere, eta hori bizi behar dire ere. Eskerrik asko, Lorenzo, ongi izan. Zuei. Esan bezala, Oier Jantzirekin gaude, bera Baztango Ehiza eta Arrantza elkarteko ehizazaina dugu, eta Oier, guen dela hilabete batzuk aditu genuen, ez? Bazkenean ez, Bidasoan, ezin izango zela Nafarroan, izokina arrantzatu,
Eta ezagit zuek baztango iza eta arrantza elkartetikan, ezagit ze balorazio egiten duzu pixko bat, debeku horren inguruan. Bueno, balorazioa txarraz, labiarrez, azkenin izokien egoera ez da ona, eta orduan, bueno, arrantzaleek onartu dute borontez, bueno, ezin dela arrantzatu. Mino, karo, gauza da onartzi eta bertzeo da Arturak eskatu behar izatea, izokien egoera ez da ona, inorire zerbaiteatik da, aldaketa batzuk egin dire hor bidasun, eta karo, horien eraginez, ez dakigu zeba, baina bueno, egoera hau da, eta orduan horien arduradunak pixko bat ere erantzun bat eman beharko dutela uste dugu gure aldetik. Arrantzaleek onartu dute, azkenean arrantzale interes, bai, arrantzaleek dire eta arrantzatzen dute, baina karo, erreka eta izokiak horre egon behar dire hori egin alizateko eta lehenbiziko interesatutakok horiek egoera honin egoteko, arrantzaleek dire. Baina, bueno, egoera ez da hori, eta onartzen dute hemen izoki arrantzan ibiltzen direnak, itxi beharko dela, hori bai Arturak eskatuko ditugu, eta bueno, uste dugu gainera egin beharreko zerbait dela. Bai, debekua jartzea erreza da ez, bueno, esaten aldugu erabaki bat dela, baina, bueno, ardura horiek argitzea eta behar den bezala gauzak azaltzea, beste pauso bat eman behar da, eta argitu dezatela. Egia esan ez, azkenean izokinean arrantzatzen ibiltzen zena edo ibiltzen dena, badakigu ilusio sartzen dela ez, sasoiko gauza bada, denboraldiko gauza bat, ospe handia duena, beresia dela, bidasoa bertan hemengo errekatan izokina arrantzatzea, ilusio handia ematen dula arrantzatzen delikan, eta gogorra izanen da ez, afizio handi hori duenantzat, debeku hau urte bateko izanen den, edo nola joaten den gauza ez? Bai, hori dugu beldurra, normalen debeku hauek ez dira urte bateko izaten, eta erramazala, ohitura handiko arrantza modalidade bat da, bidasoan aspalditik indena, eta hainbat arrantzalek urtez urte kontu diotena ez, eta guain olako debeku batekin arrotzi, noski min egiten dut, eta gainera, bueno, azken filen gobernutik ere onartzen dute arrantzak ez dela erruduna. Ez du laguntzen egoera txar batin egon eta azkenin izokik entzen juzulako. Baina azken urtetan arrantzaleek hauniz lagundu dute adibidez izokiak apadrinatzeko edo handela urte batzutik hona egiten da kanpaina bat edo inguru giroko guardekin kontaktun daude arrantzalek eta izoki bat arrantzatzen dutenek euren erabakiz apadrinatu edo berriz ere honat mugaireko pistifaktorira eramin nahi baldin badute, bizirik mantentzen dute eta han berriz antzina atetzen saiatzen dire eta ateitzen bada berriz ere arroltzik entzen dizkiote eta handikan izoki hortatik abituta berriz ere bidasun izokik mantentzeko laguntzori eskaintzen dute arrantzalek eta ordainetan debeku bat, eta gaina onartuta arrantzak ez dula hori gobernuko Arturo honen hitzetan errana da, arrantzak ez dela arrantzan errua da. Orduan bertze erru batzuk daude eta bertze errudun batzuk daudenez, Arturak eskatuko dugu bai. Hori da. Arrantzaleok eri besate, lasai bauzue amurraiak edo arrantzatzeko aukera, beste errekan eta, diferentea da ez, azkenean ez du zerikusirik bat bestearekin bilek dira arrantza, baina oso desberdinak ez. Ez du zerikusirik eta gainera horri izoki azken kilometro bat da, bidasoen guzien izoki arrantzatzeko eremua kilometro bateko eremua da, eta hor ze zaletasun dagoen, eta puxka txiki hortan, egia da, gabezia hundio dela baita errekantzako nik ustero, eta espero dugu debekoa hor baldin bada, arrantzalik onartu ondotik, hemendik urte batzutera egoera aldatzea, eta ez bada aldatzen, orduan bai segitxo horko da Arturak eskatzen, ze gauzak ez dute funtzionatuko. Ordurako gogotxo hartzen den arrantza, izokinarena, izokin gehiago diren, eta pixko bat historiarako geratzen den debeku hau. Eta arrantza hor dugu, baina zuek elkarten ere eiza aiztari asko badire elkartean, zuez eiza zaina zaitugu, eta dauneko ja martxoan oso antzinera, ez dakit basurde garaia bukatua okorrez baldeman nago, denboraldia, bai iten alduzue nahizta datuak eskuartean ez izan ez ofizialki, balorazio orokorrago bat, ez? Bai, balorazioa aurten ere basurde kopuruan nahizta oraingo zuk erramazala datuk ez txugun eskutan eta nire ustez gutxiko izatu diren, baina zenbaki polita dira, ondileak dira, eta iaz minio gutxiko izan tare, uste dut, handela 2 urte minio gehiago zanen dela, orduan oainekan, basurdi
problema izaten suposatzen du problema. Basurdi gehiegi badela eremu batzutan garbi dago, behintzat hori hemen jasotzen dugu baserritarren aldetik, eta, bueno, oain adiez martxun, oain hemendik hilabete batzutera belarra mozteko garaia da, eta, karo, oain basurde batek, belasoro batin egiten aldizun kalte batek, kaltik, haunitzera egiten dira, nekazariri, doa beltzainari, eta, karo, orduan, problema hori hor dago, eta azken urtetan egila da hemen abaitu dula gehi gora joan dela, eta, bueno, aurten egila da gutxixo izatu direla, berando gore hasi ziren egin, irailak 17 hasi ziren, Nafarroko gobernuk plana ona hartu arte, 2 aste joan zirelako, eta orduan pixko berando hasi ziren, alik ere, igual izaten alda gutxixo egotia eiz aldetik, gero kopurutan zaila da jakitia zenba basurte baden. Baina, arazorrek hor segitzen du, eta hemendik erantzun bat ematen saiatzen ari gara, eta hemendik ere eskertu hemengo basurretako kuadrilak ere, koordinazio, egin genuen, hobekio koordinatze aldera, egin genuen zera bat, antolaketa bat ezela eremuan arabera eta bakotxeri gogitzen zitzaion inguruen arabera, eta nahiko ongi funtzionatu dula uste dugu, baina ikusiko da, balorazio aldetik zenbakitxu gunek, baina nik uste ongi funtzionatu dela eta hortik eskertu bai izturikei eta baita abeltzaina eta nekatzerik gure gana jotzen dutela eta eskatu nahi dugu ere bai arazoren bat baldin badu gure gana jotzeko eta gu saiatuko garela koordinatzen eta hoxe. Bai, garrantzitsua da ez, ehiztariak ere oso kontzientziaturik daude beraien afizio horretan edo lan horretan eta arauak betetzea ere ez, azkenean iza afizio bada edo kirol bat, duzun bezala esan, baina badira arau batzuk errespetatu behar direnak eta badirudi jendeak gero ez da kontzientziatu dagoela gauzak ongi egin behar direla, ez? Bai, azken filen, ehizak hemen gaur egunin, adiez basurdin kasun, ehiza modalidade gaur den egunin gehien aditzen dena edo, arazorreri, aipatu duen arazorreri erantzuteko, momentuko erantzun bat emateko balio du ehizak, baina hortako koordinazioa importantia da, eta baztango ehiza barrutik baldin badu guarda bat, nahi kasun ni, eta elkarte hau hori kudeatzeko, normalin, hobekio funtzionatzea aldera hori da gure ustez egin beharko zena, eta egilarran izturik ulertu dute eta konten gaude zentzu hortan. Ez egite, urrengo denboraldia hasi arte hilabete batzuk badire, hilabeteak segidan pasatzen dire, baina tarte hortan ez egit aurre ikusten den Nafar gobernutik edo baimen berezirik ematea puntu konkretu batean batidaren bate egiteko, edo iaz izan duzen, Bai, hori da azken iaz martxun ere batido batzuk eman ziren, eta, naturak bere ritmo batzu, gu abeltzainekin eta erramazala beti batzuk imentzat harremanetan gaude, badire inguru batzuk bertziko arazo gehiago sufritzen txuztenak, eta eremu horietan batidak eskatzen aldire gainik ere. Urte guzin ziar eskatzen lehen hori baimendu beharra dizkizute Iruñatik, eta gu pres gaude eskatzeko biharrezko baldin da. Baina, baita ere garaia da, hau udaberria da, eta udaberri baina negua da, baina, garaia ere umatzeko garaia da, eta basurde haunitz, azken hilabete beton, nahiz eta iza denboraldi barrenin egon, ez errama batzuk umikin zeuden, eta orduan hori ere errespetatu behar da, naturak ere badu bere ziklua, eta hori ere errespetatu behar da, orduan zaila da pixkot oreka hori mantentzia. Guk baserritarrei lagundu nahi dugu, baina baita ez dugu, orduan zaila da oreka hori mantentzia, baina, dudik gabe, kaltik baldin badire lagundu behar da. Eta, aspalditxotik bada jende asko ez, zenbait kuadrillere Ueskaldera eta basurde izera joaten direnak, ez dakitu itxura hori zertez hasi zen, baina, aski garbi dago ez, gaur egunean basurde izera joateko urruti ez dela joan beharrik ez, ingurunean badela basurde. Bai, garai desberdina da, inguruare desberdina da, mendilekan puskaz, eremu batzuk behintzat puskaz salvaje duk edo, egizakin presentzia ez da haina handia, orduan desberdina da, eremua desberdina, mendila desberdinak dire, eta dena, bere garaian zaletasun hori ara joateko itxuro hori sortu zen, eta bakotxak nahi duen lekune izatzen aldu, eta hemen ere bada basurdi orduan, hori, bai. Eta bukatzen joateko jarre, egoitza honetan ez, badakigu, granjan, beti ere lana haunitz izaten duzuela, ikusten da ere zuen eskua ez, gauzak ere aldatzen ari zarete, lan asko egiten duzue, eta ezagiz historia ez, egoitza honek
Granja honek historia handia badu, urte asko baditu eta horren inguruan, bueno, baduzu albisteren batez aipatzeko. Bai, bueno, aurten Baztango Giza eta Arrantza kirol elkarte honek 78 urte betetzen du. Eta bueno, horren harira, pues bai, aizuk aipatu bezala, eraikin hau, eta bueno, granja hau edo aztegi honetan, pues, badu bere historia, nik 6 urte bakarratut hemen, baina bueno, puskat luzegoa da, eta bueno, antzina segitzeko ideaki, pues hemen lan batzuk egiten ari gara, eta elkartiri begirare, 75. urte urren hori ospatzeko du, bueno, aukera dago, pues, bazkidikin zerbait egiteko hori eginen dugu, antzinago, baina Nafarroko Ehiza Federazioekin pues, elkarlanin ari gara, Nafarroako ehizaren eguna Elizondon antolatzeko modurik baden, eta bueno, hortan lanin ari gara, saiatzen. Eta, pues, polita izan entzen hori hemen egitea, eta hoxe. Bai, ze sasoian izaten, ze garaian izaten da egun hori Izaten da, udaberri bukara aldera ekaina ingurun. Aurten planteatzen nahi garen data ekainen 3 da, larunta, eta ikusko dugu. Gure aldetik, behintzat, prostituzun osua hori antolatu alizateko, eta ikusko dugu. Oso ongi oiar, hori dana konfirmatzekin eta, bueno, berriz ere honen gara elkarrekin, eta aipatuko digu ikusentzulei beste zenbait gauza. Eskerrik asko eta ordu arte ongi segi. Zueri, eskerrik asko. Besterik gabe agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.